Zero Iru Patrulla. Baloi magikoa. Hau Julio Cesarren teniseko erraketa zen bitxikeria bat. Eta hau kolonen flotagailua. Patinauak berriz Napoleonenak ziren. Eta gure bildumako maixulana, Goliaten ordezko hortzen edontzia. Orain Goliaten ordezko hortzen puzlea. Eta azkenik gomaz forratutako granitozko baloia, alkabungazterrak lapurretak egiteko erabiltzen zuena. Zertarako nahi du alkateak? Inork ez dakieta nola funtzionatzen duen. Urrengo hiriko kiroldiko atleta honen asariarekin zerikusia dauka. Berak ere parte hartuko duela entzun dut. Agian entrenatzeko nahiko du. Paketea alkatearentzat! Gansterraren baloia! Nahikoa barregarri geratu etzarelakoan lehiaketan izena ematearekin ala! Eutsi miari, Georgina! Baloi hau nire garaipenaren giltza da, ez da baloi arruntare gira! Herkules bezalakoa izan nahi dut! Erotu egin altzara! Ez, baloi hau magikoa da! Koskorra atera eta desio duzuna betetzen du! Liburu zahar batean irakurri dut, baina ez esan inori, gure sekretutxoa izango da! Alkate jauna, zuk esan dako kazetaria, Wow, hau esklusiba! Alkate jauna! Alkatea, kiroldiko txapelduna entrenamenduetan? Azez ozokeria, trukatutako argazkia da! Ez, ez da! Zer? Nola ez dagoela trukatuta gero? Bezapean, alkabumen baloi desio betetzaile magikoa dauka! Kabum? Antzineko gansterra? Berbera, zientzialari zaharero batek desioak betetzen dituen baloia egin zion, baina formula magiko bat behar du, alkateak aurkitu egingo zuen. Ez altzen nuen ezagutu alkabun kartzelan. Bai, baina ez zidan formula esan. Baloi hori eskuratu behar dut. Egingo didazu kopia bat? Alferrikako iruzurrezko faltsifikazio bat? Bai! Nire berezitasuna! Nahikoa da, hurrengoa. Zer da hau, zirkua? Zure esanetara, Magusi! Ezin dut argazkia burutik endu. Nola egin ote du? Zazpisola irutan bera erori naiz gutxienez. Zortzitan. Norbait niri adarra jo nahian dabil. Zure esanetara, Magusi! Begira, Nagusi, aurkitu dut gure izenean lehiatuko duena kirolaldian. Alde! Inozo alaena kalakoak! Zer nahi duzu orain? Molo maixua, jada, nola demontre egin duzu? Erraza zen, bola baloi bat hartu, txankletekin birmoldatu, margotu eta kito! Primeran, alkatea estadioan dago kiroldirako antolaketak ikuskatzen. Une ezin hobea da, elkartu nirekin enparantzako zuhaitzandiaren atzeko bankuan. Zer nahi duzue? Honako pisu hau nagusi, non utziko dugu? Nahi duzuen lekuan, urrundu nigandik. Ongi, nagusi! Molorekin ari zen, herri etxai nagusiarekin. Alkatearen aurkako azpikeriaren bat antolatzen arituko dira.
Kabumenaren berdina da. Honek ez duela desiorik betetzen, noski. Barretxoro hori utzi eta aurkitu formula magikoa. Ez dut alferrik lapurtu nahi alkatearen baloia. Ui. Bai! Kabumen baloia lapurtu nahi du? Jarrai diezaiogun! Arinago, makaltzen ari zara! Balkoitik sartuko gara! Ez gara iristen? Utzi hori nire kontu. Eutzi ondo mutilak. Giltzatuta, nondako konfiantza? Gora xeago! Horain txabertan, motz. Ea ba, ireki polita. Bale naiz! Ideki! Nonda mortza alkatearen baloia? Ean, kaioko hori! Non ezkutatu ote du, non ote dago? Zerbaitetan lagun zaitzaket? Alkatearen bila nabil. Itzuliko naiz. Hemen txautziko dugu baloia, ados? Zegoen lekuan, alkatearen maian. Bai noski. Azalpena nahi dut. Gimnasia saioa praktikatzen ari ginen kirolaldirako eta... Nahikoa da! Itzuli kuartel nagusira segituan! Bai, tenientea! Herri no tenientea, zer egiten duzu hemen? Ez duzu sinetxe ere egingo. 03 patrullak parte hartuko du kirolaldian. Gure 03 patrullak? Bai, horik saioa praktikatzen ari ziren alkateren balkoian. Halako baloi zahar... Zer! Ekarri baloi hori! Nola jakin baloi magikoa, benetan magikoa den espaldin badaukagu formula magikoa. Arraroa da alkateak ez zerrezte esatea. Ziur alkabumen txostenak hemen daudela. Ziur zuzen zaudela. Willy, gorde baloia bizkorrenean bada espada. Ara, hauxe ez usteko atxekina. Lortu du! Aurkitu du, talk! Nagusi, hauxe ez ustekoa? Zer eskutatzen duzu hor? Bondani aldere nioa, ze moduz! Nondako baloia? Ze baloi? Errinok ikusi dizuena. Iskan bila zebiltzan Barrabas batzuik endu diegu, baina itzuli egin diegu zintzo portatuko direlata. Aizu nagusi, ez dakizula akrobatan ez dela. Lasai nagusi, berehala sendatuko dizut eta... Zer dago armario horretan? Ezer ez, utxik dago. Malabarismoa ikasten ibili gara, txatxan! Nahi!
Ikusi dut! Zer eskutatzen duzu horratzean? Eskutatu? Nik? Moi! Erakutsi eskuak, motz sargentua! Begira, nagusi, gimnasta naiz! Oi, oi, oi. Edo izango nintzateke harinagoa banintz. Moi! Agatxo magikoa baneuka askoz harinagoa izatea nahiko nuke. Esan dizut erakusteko eskuak! Zein esku? Nire eskuak? Willy! Oh! Esan dizut praktikatzen aritu garela. Ez mugitu atzik ere! Laguntza eskatuko dut, miatu egingo dugu leku hau! Alde egin du! Goazen azkar! Zer egingo dugu Willyrekin? Ikus dezagun, alkabumek dio baloiaren magia aldi baterako dela. Baina ez zenbat denbora den. Atera gaitezen hemendik, hartu kaxa handi bat eta bete txostenez, nik hau gordeko dut. Bidea libre! Kaixo, nozoa! Ederki engainatu zaituzte, dekarri hori ona! Ze demontre da guzti hau, ha? Txatxan! Itzela! Mundiala! Bai horixe! Bikaina, beneta! Ikusgarria! Bai esan? Zoratu egin zara ona deitzeko? Lortu dut formula birsortzea! Eskuratu duzu baloia? Arazotxo, tekniko bat aukagu elkartu nirekin dakizun lekuan. Ez, hau ez da Fernando Flamingo eskola abarkatu. Honek eutxiko dizu ni autoaren bilanoan bitartean. Lagunak! Baloiarekin kolpatu behar da burua koskorreko ateratzeko. Desioa egia bihurtzen da koskorra daukazun bitartean. Ez dizut gomendatzen, baina tira. Non dago baloia? Ez dakit, etzegoen udaletxean eta zuk egindako faltsua antxe utzi behar izan dut. Hori Willy da, edo urteko potoloena. Orain ulertzen dut. Arinagoa izan nahi lukela esan duenean, baloiak kolpatu egin zuen kaskoan. Gero, kanpora irten dira, beraz... Baloia erregistroan dago! Laborategian elkartuko gara! Ene, Carmen, ze gertatzen da? Begira, Willy aireratzen ari da. Goazen bizkorren bila. Joho, hemen goiak! Ezinezkoa da! Non ote dago! Ah, nagusi, hemen zaudeta! Ei! Zertan ari zara, nagusi? Baloi baten bila! Hemen, zertarako duzu? Futbolean jolasteko! Ez egon begira, lagundu! Zuri ere gustatzen zaizu futbola, ni amorratua naiz! Gogoratzen 70ko partida! Koskorra desagertu bezain, laster! Ziztuan abilduko da! Harin bizkor, haizeak urrutira darama! 2 segundo, besterik ez! Listo, ez eman eskerra! Esan dute eskerrak emateko. Non demontre eskutatu dute? Korrika doa, keinu egin du bakarrik dago, jaurti eta atezainak jauzi egin du! Bizkor koskorra txikitzen ari zain! Ietxi pixka bat, motz! Ongi, nahikoa da! Orain heldu niri eskuti! Berandu! Willy! Posten naiz dena bukatu delako. Bai, banoa! Nor da? Carmen! Hauxe zuzteko atsegina. Egalak erori zaizkiola, ai txantxazalea. Esan non dauden jauzgailuak!
Jauzgailuak, ze jauzgailu? Zer? Hamiltzen? Botoi gorria, sakatu botoi gorria! Kontu zor! Mil esker, Bizkor! Lan bikaina egin duzu balaztekin ere! Bai, nahikoa ona nintzen gaztetan. Erakutsi albani... Baloi magikoa! Errino baloiaz jabetu talde osoari izkin egin eta aterantz doa! Nire baloia! Emaida zuak udo! Nire baloia nahi dut! Baloia emateko agintzen dizut! Errino arnaz hartu eta jaurtitzera doa, jaurti duko! Eta hau da jendearen zoramena! Nire baloia! Itzuli ona! Da! Giltzatuta egongo da! Baloia horbean dago! Zer dabil errino baloiarekin? Errino jabetu da baloiaz berriro ere! Buruan kolpatu izango du! Futbolari izarra dela uste du! Seko zoratu direla ematen du horbean! Mugi, kendu baloia! Ea, ea, kentzen didazon! Zertarako, ez data benetako futbol baloia! Zuzen zaude, jarrain ez ezu! Nora zoaz ordea! Estadiora, beste baloi baten bila! Oh, ez! Enituen takoiak jantzi behar! Lagunak, estadiorantz doaz! Primeran! Berria bezala dago orain. Ez eman eskerrak. Mil esker, Bizkor! Mil esker! Na, ez horregatik. Aparta zara! Estadioa hortitago, nora zoaz? Udaletxera, Pamelaren baloi faltsu hartzena. Itzuliko dut, agintzen dizut. Non, utzi duzu beste baloia. Biltegian. Defentsari izkin egin dio. Ze defentsa. Oi. Esta benetakoa. Ara, nora joan da baloia? Hau ere ez, ez da hau ere, ez da hau ere, ez da hau ere. Hau xe da. Mil esker nagusi. Etzuli da zu! Demontre ambazen garaia. Pamelak dauka baloia. Molo, eskuratu dut. Zerekin behar dut orain. Gora jaurti buruan eman diezazun eta desioa eskatu. Hiri honetako alkatea izan nahi nuke. Eta, ze gertatu da? Alkate bihurtu nahi zala ez? Ez da posible! Ongi, Willy, jaurtiozu faltsua!
Lehen nintzen bezalakoa izan nahi dut! Naiz aldatu? Bere kasa alde egingo dizu! Lehengoa izan nahi dut! Lehengoa izan nahi dut! Lehengoa izan nahi dut! Baloi magikoak egin du azken magia. Eta alkateak behar zuen kirolaldirako. Baloi magikorik gabe ezin naiz kirolaldian lehiatu. Beste kirol batean espada. Zer darabiltzu buruan, jauna? Mila metro zaldiko maldiko modalitatean urrezko domina irabazi duenarekin nago. Eta garaipen erabakigarria izan da gainera. Urrezko domina ipintzera doa txapeldunari, Los Diablos con Mortza alkateari. Eta zilarrezko domina... Zu eta zure eltsoburu ideiak! Nire ideiak? Horixe, bota niri errua! Gustatuko alitzaizuke koskor magikoa ateratzea buruan! Hala nahiago dituzu bi edo hiru!